denbora gehiegi, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, gutxi behar izan dugu azteko. Puro gudari naiz eta itxuraz igual harritu batzuei, baina txapela hemen dut eta eskaini nahi diet horiei. Gure herria maite dutenez, bizitza ematen dutenei, preso da errefuxiatuei, preso da errefuxiatuei. Kartzelan denbora gehiegi, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, gutxi behar izan dugu azteko. Zabaiako kartzelatik eskutitz bat jaso dut nik, malkotan blai geratu naiz, ezin zaitut ikusi, itzulera zitarik ez, noiz etorriko zaren, itxoiten abil berriz, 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 berriz. Kartzelan denbora gehiegi, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, gutxi behar izan dugu azteko. Puro gudari naiz eta itxuraz igual harritu batzuei, baina txapela hemen dut eta eskaini nahi diet horiei. Gure herria maite dutenez, bizitza ematen dutenei, preso da errefuxiatuei, preso da errefuxiatuei. Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gorputzarekin jarraitzen dugu, batzutan txaloekin eta batzuk ite dutego beto, besteak baino. Erritmoa! Bai! Bere ikurrak E baten antza dauka, eta Europar Batasunean asko erabiltzen da txampona. Jarioka, asmatu hitz ezkutua, kontuz hitz debekatuekin. Eusko Jaurlaritza eratu da eta lanari ekiteko prest dago. Larun batean, Imanol Pradales lehendakaria izan zen karguaren zina egin zuena, eta gaur gobernua osatuko dutena 15 sailburuak izan dira karguaz jabetu direnak. Ajurienean egin dute karguaren zina egiteko ekitaldia protokoloa zehatz jarraitu duen saioan.
Jaurlaritzako kidez gain bertan izan dira Eusko Legebiltzarreko mahaiko kideak eta EAJko eta PSeko buruzagiak Andoni Ortuzar eta Eneko Andueza. Talde berri honen helburua argia da. Datozen 4 urteetan zehar gure herria ongizatean hazteko lana egitea. Herritarren bizi kalitatea hobetzea. Eta horretan ez dugu atsedenik hartu. Dugun guztia emango dugu. Gure herriak hori eta askoz ere gehiago merezi duelako. Apaltasunez eta ilusioz egingo dugu. Ezagutzen dugu bide bakarra erabiliz, lana. Gogotsunago ardura handia hau nire gain hartzeko eta prest lanean hasteko baita ere, lehenengo lehendakariorde gisa eta baita ere kultura eta hizkuntza politika sailburu gisa. Gaur ilusioz eta erantzunkizun handiz Eusko Jaurlaritzako ogasun eta finantza sailburu kargua hartzen dut. Hore bat da Imanol Pradales lehendakariak nirekin kontatu izana. Euskadik aurrean dituen erronka handiei aurre egiteko talde bikaina izango den honetan parte hartzeko. Miraririk ez espero, nik hori lehenengo egunetik esan nahi dut, miraririk ez dugu egingo, baina bai borroka egingo dugu labenetan gobernu honek emergentzia sozial honi aurre egiteko. Hernanin Bingen Zupiriaren aurkan egutegi batzuetan agertu diren pintadek gaitzaspen adierazpenak eragin dituzte. Zipaiozen Lutxa Tiron Lanuka, Bingen Erne ibili esaldiak eta EAJ sionistekin eta naziekin alderatzen duten ikurrak dira zehazki Imanol Lasa Gipuzkoa buru batzarreko kideak isa sarean zabaldu duenez. EAJak bertsiokatu egin du Lasaren mezua eta irmotasun osoz gaitzetsi du erasoa. Amaitzear da Julian Assangek epaitegietan egin duen ibilbide luzea. Wikileaksen sortzailea atzo goizean atera zen Londresko aldirietako Belmarsh espetxetik. 2019tik egonda kartzelatuta Ameriketako Estatu Batuen estradizio eskaera batzi zain. Atzo bertan hartu zuen erasuma batutik Bangkokerako hegazkin bat Wikileaksen sare sozialetan argitaratu dutenez. Austrian jaiotakoa da 52 urteko ekintzailea. Gabon deizuela guztioi, ohiturari eutsiz, Eusko Jaurlaritzako lantalde berria osatuko duten sailburuek euren helburuak zeintzuk diren aurreratu dituzte, karguaren zina egin ondorengo agerraldi laburretan. Ajurianean izan da ekitaldia eta Jauregiaren atarian agertu dira hedabideen aurrean 15 sailburuak. Aurretik Imanol Pradales lehendakariak ausardia eskatu die euren eginkizunetan. Eusko Jaurlaritza berria osatuko duten 15 sailburuak karguaz jabetu dira. Ajurianean elkartu dira 13. legealdiaren Eusko Jaurlaritza martxan jarriz. 8 gizonek eta 7 emakumeek osatuko dute Imanol Pradales lehendakariak gidatutako gobernu kontseilua. Gogotsunago ardura handia hau nire gain hartzeko eta prest lanean hasteko baita ere, lehenengo lehendakariorde gisa eta baita ere kultura eta hizkuntza politika sailburu gisa. Gaur ilusioz eta erantzunkizun handiz Eusko Jaurlaritzako ogasun eta finantza sailburu kargua hartzen dut. Hore bat da Imanol Pradales lehendakariak nirekin kontatu izana. Euskadik aurrean dituen erronka handiei aurre egiteko talde bikaina izango den honetan parte hartzeko. Miraririk ez espero, nik hori lehenengo egunetik esan nahi dut, miraririk ez dugu egingo, baina bai borroka egingo dugu labenetan gobernu honek emergentzia sozial honi aurre egiteko. Inoiz, baino salburu gehiago egongo dira gobernuan, 15. Horietatik 10 EAJak hautatutakoak dira, beste 5 alderdi sozialistaren kideak dira. Hauen artean dago Mikel Torres, bigarren lehendakariordea eta ekonomia, lan eta enplegu sailaren buru izango dena. Alderdi sozialistatik dator ere Javier Hurtado, Bingen Zupiria eta Nerea Amelgosa jeltzaleekin batera aurreko Jaurlaritzatik jarraitzen duen bakanetakoa. Apaltasunez eta beldurrik gabe lanean hasteko deia luzatu die Imanol Pradales lehendakariak. Talde berri honen helburua argia da. Datozen 4 urteetan zehar gure herria ongizatean hazteko lana egitea. Herritarren bizi kalitatea hobetzea.
Eta horretan ez dugu atsedenik hartuko. Dugun guztia emango dugu. Gure herriak hori eta askoz ere gehiago merezi duelako. Apaltasunez eta iluzioz egingo dugu. Ezagutzen dugun bide bakarra erabiliz, lana, esfortzua. Karguaz jabetu eta gero, 13. legealdiaren lehenengo gobernu kontseilua burutu dute sailburu berriek, Imanol Pradales lehendakariaren gidaritzapean. Hernanin, Bingen, Zupiriaren aurka negutegi batzutan agertu diren pintadek gaitzaspen adierazpenak eragin dituzte. Ikusi. Nazioartean, Julian Assange, Wikileakseko sortzailea aske utzi du Londresko auzitegi gorenak Estatu Batuetako gobernuarekin akordio batera iritsi ostean. Assangek 5 urte baino gehiago eman ditu Londreseko espetxe batean. Euskal Herrira bueltan duela astebete aurkeztu zuen Gipuzkoako Diputazioak Gipuzkoa berdintasunezko jaien alde izeneko kanpaina 5 konpromiso jaso ditu gida batean eta Irun eta Hondarribiko udalei ere egin die eskea inplizituki. Gipuzkoako Aldundiak berdintasunezko jaien aldeko kanpaina aurkeztu zuen iragan astean. 5 gomendi jasotzen dira datozen festetarako garatu duten eskuorrian, jai berdintzailegoak izatea helburu. Horiek aintzat hartzeko gomendioa luzatu diete udalei. Aldundiak desberdintasunak detektatzeko eta aurre egiteko gomendioak eman diezaiekela udalei.
baina udalek daukate eskumena beraien jaiak planifikatzeko eta aurrera emateko. Aldundiak ez dauka udaletan eskumenik. Testu inguru horretan Irun eta Hondarribiko alardeek berdintasuna urratzen dutela iritzita, Aldundiari Elkarrekin Gipuzkoa galdetu dio ea bi herri horietako udalekin alarde publiko eta parekidea sustatzen zer egin asmo duen. Bi alardeak berdintasunezko jaiak izan daitezen. Horri Nerea Isasi Gipuzkoako berdintasun zuzendariak erantzun dio konpromiso hori udalek hartu behar dutela Aldundia bidelagun baino ez dela. Bide horretan esan du Irungo eta Hondarribiko udalei ere berdintasunezko jaien aldeko gomendio gida eman dietela, horiek inplizituki betetzeko eskatuz. Inplizituki denez eskaera, esku horria irakurtzen dan enean ere inplizituki udalei, bai Irungo eta bai Hondarribiko udalei ere egiten zaie eskaera gomendio hauek betetzeko. Auzi hau argitzeko elkarrizketa proposatu du EH Bilduk herritarren udalaren eta alardeko parte hartzaileen artean. Isasik bat egin du horrekin, eta esan Hondarribin hasita dutela, eta Irunen saiakera egin izan dutela. Usten dut, bide Hondarribin behintzat, bide honetik goazela, bai, elkarrizketa hasi dugulako, eta espero dut emaitzak izatea. Irunekin, saiakerak egiten jarraituko dugu. Irunen aste honetan bertan izango da alardea hilaren 30ean. Alarde parekidari ere harrera egingo diotela esan du Isasik, Gipuzkoako diputatu nagusia Eider Mendozarekin batera. Bai Irunen zein Hondarribin 27 urte doaz borrokan alarde parekide eta bakarra aldarrikatuz. Gero eta gertuago dugu ekainaren 28a harrotasunaren nazioarteko eguna. Zer da Nafarroan aurkeztu dutena Irune? Ekainaren 28an ospatuko den LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna dela eta Nafarroako gobernuak aniztasunaren harrotasuna lelopean kanpaina aurkeztu du. Kanpaina Nafarroako jauregiaren fatxadan ikusgai egonen da eta Belen Irureta, Alison Rodriguez eta Alicia Izal Nafarroan LGTBI aktivismoaren erreferente diren 3 pertsonen irudia aurkezten du. Felix Taberna Berdintasun Kontseilaria eta Patrizia Abad Berdintasun Institutuko zuzendaria kanpainako protagonistekin batera aurkezpenean egon dira eta egunaren garrantzia azpimarratu dute. Ekainaren 28an ospatuko den LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna dela eta Nafarroako gobernuak aniztasunaren harrotasuna kanpaina aurkeztu du. Foru gobernuak azaldu duenez, kanpainak aniztasunaren balio aldarrikatzen du, eta pertsona guztiek beren gorputzari eta nortasunari buruz izan eta erabakitzeko duten eskubidea defendatzen du, ezarritako muga eta kategorietatik haratago. Kanpaina Nafarroako jauregiaren fatxadan dago ikusgai eta Belen Irureta, Alison Rodriguez eta Alicia Izal Nafarroan LGTBI aktivismoaren erreferente diren 3 pertsonen irudia aurkezten du. Hala iragarri du Nafarroako Berdintasunerako Institutuko zuzendari gerente Patrizia Abadek. Sigue siendo necesario este compromiso diario, político de gobierno, pero también en lo social, frente a estos discursos que pretenden hacer retroceder derechos. A nivel del planeta no está garantizada ni siquiera la igualdad normativa. Todavía existen países en los que es un hecho la discriminación en las propias leyes de la identidad sexual, de la orientación sexual, y las personas no tienen libertad para vivir sus vidas como es derecho de todas y todos, es un derecho humano. Ildo horretan, Felix Taberna Berdintasuneko kontseilariak gogora ekarri ditu Nafarroak azken hamarkadetan kolektiboarentzako eskubiden arloan bizi izan dituen aurrerapenak. Erkidegoko lehen LGTBI+ manifestazioa egin zenetik, 1979an Tuteran antolatu zenetik 45 urte bete baitira. Efemeride honekin bat etorriz, Nafarroako Berdintasunerako Institutuak hitzarmen bat sinatu du Borlatako udalarekin. Datorren larun batean, ekainako 29, ospatuko den Lumak Travesti Fest jaialdiaren 3. edizioa antolatzen elkarlanean aritzeko. Hirigintza gaietan urtarrilean onartu zen Iruñako bihotzean den Sarasate pasealekua berritzeko proiektua. Orain ekainean 14 proiektu aurkeztu dira pasealekuaren erreforma egiteko. Irune, konta iguzu?
14 proiektu aurkeztuko dira Iruñeko udalak onartu duen Sarasate pasalekua berrurbanizatzeko proiektura. 14 proiektu horietatik 5 aukeratuko dira bigarren fasean aurkeztuko direnak. Bigarren fasera igarotzen diren 5 taldeek 30.000 euroko konpentsazio ekonomikoa jasoko dute proiektu hori garatzeko. Bigarren fase horretan Sarasate pasalekua eta inguruko kaleak berriro urbanizatzeko proposamenak epaimahai tekniko batek baloratuko ditu Joseba Siron Iruñeko alkatea buru izango dena. Astelehen honetan amaitu da Sarasate pasalekua eta ondoko kaleak berrurbanizatzeko proiektuen lehiaketarako dokumentazioa aurkezteko epea. Iruñeko udalak 14 proiektu jaso ditu. 14 proiektu horietatik 5 aukeratuko dira eta bigarren fase batean Sarasate pasalekurako proiektuak aurkezteaz arduratuko dira. Lehen fase honetan, kaudimen ekonomikoaren, antzeko jardueretan izandako esperientziaren eta obretan edo ibilbide profesionalean jasotako sarien arabera egingo da hautaketa. Hautatutako 5 taldeek 30.000 euro jasoko dituzte beren proiektua garatzeko. Bigarren fase horretan, 5 proiektu horiek epaimahai tekniko batek baloratuko ditu. Joseba Siron alkatea buru izanen dena. Guztira, 34.000 metro kuadro inguruko espazioa izanen da. Bestetik, lanek 10,2 milioi euroko kostua izanen dute. Eta Iruñerriko mankomunitateak 2 milioi euro baino gehiago jarriko ditu hornidura eta saneamendu sareetarako. Sarasate pasaleku berriak espazioen irisgarritasun osoa lehenetsi beharko du. Pasalekuaren eta bere ingurunearen kotak ahalik eta modu arinenean gainditu alizateko. Helburua da, beharrezkoak ez diren kota mailak eta jauziak gainditzea eta ibilaldi jariakorrak baimentzea. Azken zantzuen arabera, badirudi abiadura handiko trena Gasteiztik joatea lehenesten ari direla. Entzun, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiaren hitzak. Urteak dire Euroeskualdea batu nahian abiadura handiko trena bultzatzen ari direla. Hori bera Euskal Herritik igarotzea nahi da, baina zalantza izan dute nondik batu Paris eta Madril. Alegia zen lotura egin Nafarroa eta Gipuzkoaren artean. Hasieratik bi aukera daude mai gainean, Ezkio itsasoko estazioa edota Gasteizkoa. Azken zantzuen arabera badirudi trena Gasteizte joatea lehenesten ari direla. Beraz, Aralarmendi lerroaren azpitik 22 kilometroko tunel batetik igaroko litzateken Ezkio itsaso eta Irurtzun arteko linea albo batera gelditu daiteke. Gasteizko alternatiba indarra hartzen ari da Espainiako gobernuaren baitan Euskal Herrikoa Iruñarekin lotzeko aukera nagusi gisa, Ezkio itsasoko konexio alde batera utzita. Albiste horien ostean Gipuzkoako diputatu nagusi Eider Mendozak bere kezka adierazi du Ezkio itsasoko konexioa defendatuz. Gipuzkoarrok urteak daramatzagu abiadura handiko trenaren zain. Horregatik oso albiste txarra da jakitea maigainean dagoela Euskal Herrikoaren eta Iruñaren arteko lotura gure lurraldetik urruntzeko aukera. Gauzak horrela diputatu nagusiak eskatu du Gipuzkoan HTA martxan jartzeko falta diren obretan aurrera egiten jarraitu ezatela. Eta Donostia, Irun eta Ezkio itsasoko geltoki berriak eraikitzeko lanak azkartu daitezela. Halaber, Espainiako gobernuari eskatu dio espreski lehentasuna eman diezaiola HTA Nafarroarekin Ezkio itsasotik lotzeari. Etxabarri Dibinan hasi dira Gorbeialdeko Ekiola deituriko eguzki parke fotovoltaikoa abiatzeko tramiteak. Gorbeialdeko Ekiola parke fotovoltaikoa sortzeko tramiteak martxan jarri dira, eraikitzeko baimena eskatuta. Zigoitean 2.300 eguzki panel baino gehiago instalatu nahi dira proiektu honekin Euskadiko agintaritzaren aldizkariak jasotzen duenaren arabera. €1.000.000 inguruko aurrekontua bideratu nahi du Gorbeialdeko Ekiola kooperatibak. Parke fotovoltaiko hau jada martxan dagoen Ekiolen sarearen parte izango da. Euskal Energiaren erakundeak eta Mondragon taldearen krean osatzen duten Ekiola taldeak bultzatutako parkeak dira Ekiolena. Bizilagunen arteko kooperatibak sortzea bilatzen dute energia sortzeko proiektuetan parte hartuz. Azpeitia eta Arraia Maeztun jada funtzionamenduan daude Ekiolak sustatutako parke fotovoltaikoak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat herrietan antzeko proiektuak garatzen ari dira. Prozesuaren fase ezberdinetan daudenak. Donostia, Lea Artibai edota Arabar Lautadan olako parkeak egiteko asmoa ere badago besteak beste.
Gorbeialdekoa ez azken egunetan energia berriztagarrien zerikusirik duen eta ezagutzera eman den proiektu bakarra. Solaria enpresak Santurtze Solar bat parkea eraiki nahi du Argantzunen, Trebinun. Bertan sortutako energia Santurtziraino eraman nahi du. Besteak beste, Erriberagoitia, Zuia eta Zierbena zeharkatuko duen goiten txoko linea bat eraikiz. Bi proiektu hauek, Gorbeialdeko Ekiola eta Santurtze Solar bat, ezagutzera eman dira orain, interesa dutenek alegazioak aurkezteko aukera izan ditzaten. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak 9 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dio Euskal Herriko Unibertsitateko katedradun bati ondasun publikoak bidegabe erabiltzeagatik, prebarikazioagatik, dokumentu publikoak faltsutzeagatik eta administrazioari iruzur egiteagatik. Lan munduan, Araban, ELA, LAB, Komisiones Obreras, Steilas eta SK sindikatuek elkarretaratzea egin dute Gobernu Espainolak Gasteizen duen ordezkaritzaren aurrean langile publikoen baldintzei eta soldatei buruzko erabakiak hemen hartzea eskatuz. Espainiar Gobernuak langile hauen soldatan 2,5% igoera onartu du astearte honetan. Sektore publikoko langileen baldintzak, soldata eta enpleguari buruzko erabakiak hemen bertan hartu behar direla aldarrikatu dute sindikatuek. Gasteizen elkarretaratu dira, ELA, LAB, Komisiones Obreras, Steilas eta ESK sindikatuak. Espainiar Estatuko Ministro Kontseiluak funtzionarioen soldata 2,2% igotzeko hartu duen erabakia nahikoa ez dela salatu dute. Gaur, Gobernu Kontseiluak Madrilen langile publikoentzako erosalmen galeraren plantamendu berri bat jarriko du mai gainean. 3. urtez, erosalmenaren galera plantatuko du, eta gehitzen badugu azken urteetan gertatutakoa, 6% gorakoa izango da erosalmenaren galera. Madrildik ailegatutako inposizioak ez onartzeko aldarrikapena egin dute sindikatuek. Ardurak dituzten alderdien implikazioa eskatu dute ere. Baldintzak Euskal Herrian negoziatzea bermatu dezaten. Argi daukagu, borondate politiko kontua dela. 80 eta 90 hamarkadaetan posible zen. Eta guretzat adibiderik garbiena bada, orain dela 2 aste, Jaurlaritzak onartu zuela ertzaintzarentzako soldata igoera bat 6,3 milioikoa. Eta galdetzen diegu, ia gainerako langile guztiak, esentzialak garen langile hoiek, sektore ezberdinetakoak, ia 2. mailakoak garen. Soldatak ez ezik, bestelako neurriak ere hemen negoziatzearen beharra azpimarratu dute. Nahi duguna da gure esparruetan, gure lan baldintzak negoziatzea. Hain zuzen ere, ez bakarrik soldaten igoera, baizik eta horretaz gain baita birjarpen tasa ere. Horrekin zer da nahi duguna, hain zuzen ere, kalitatezko eta zerbitzu publiko indartsuak izatea, hiritarroi ere zerbitzu publiko onak eta kalitatezkoa eman ahal izateko. Sektore pribatuan bezala, behar izatekotan sektore publikoaren langileen baldintzak Euskal Herrian negoziatzeko ahalmena mobilizazio eta greben bitartez defendatuko dutela adierazi dute sindikatuetako ordezkariek. Araban jarraituz, aisialdiko sektoreak badu zer ospatu, akordioa lortu dute eta deitutako greba eguna bertan behera geratu da. 13 negoziazio bileren ondoren, Arabako hezkuntza aisialdiaren eta animazio soziokulturalaren hitzarmenerako akordioa negoziatu dute sindikatuek eta patronalak. Ondorioz, ekainaren 24, 26 eta 28 deituta zeuden greba egunak bertan behera geratu dira. Hainbat ziren langileek aldarrikatzen zituzten hobekuntza ekonomiko eta sozialak. Akordio berriak 9,9% soldata igoera jasotzen du. 2025 eta 2026 urteetarako KPI-tik gaineko igoerak bermatzeko. 30 orduko lanaldi murrizketa urrengo 3 urteetarako lanaldi irregularraren 2% murrizketa
oporraldi luzeagoak, aniztasun eta jaiegunetako plusen hobekuntza eta aldi baterako ezintasunen kasuan soldata osagarrien igoerak dira akordioan sinatutako hobekuntzak. Akordioak Arabako ludoteka, parketxe, liburutegi, museo, turismo bulego, udaleku eta beste hainbat azpikontratatutako udal zerbitzuetako 500 langile baino gehiagorengan eragina izango du. Ela sindikatuak adierazi duenez, prekarietateari aurre egiten dion akordioa lortu dute langileen aldarrikapen nagusiei erantzuna emanez. Donostian aldiz, Mementos Resola enpresak deskarbonizazioa aitzakitzat hartuta 56 kaleratze egingo dituztela salatu dute ELA eta LAB sindikatuek. Ekainaren 28tik aurrera greba mugagabea hasiko dute Mementos Resolako langileek. Enplegu erregulazioko espediente bat martxan jarri nahi duelako enpresak Donostiako Añorgako lantokian. Hori ala goizean enpresa batzordeko LAB eta ELA sindikatuek deituta kontzentrazioa egin dute Donostiako Amaran. 56 langileri eragingo die espediente horrek eta sindikatuen arabera enpresak deskarbonizazioa hartu du aitzakiatzat. Erabiltzen duen argumentue prozesu hau aurrera eramateko deskarbonizazioa da, eta gure aldetik esan, berak erabiltzen duen elementu hori aitzaki utxe dela 56 langile kaleratzeko, bere helburu bakarra produkzioa beste leku batea eramatea dala, eta adierazi baita gure prestutasune, deskarbonizaziotaz hitzaiteko prest gare, trantsiziotaz hitzaiteko prest gare, baina ez 56 kaleratze mai gainen daudela. Adierazi dute enpresak zeobi isuria erabili duela neurria aplikatzeko eta ondorioz Añorgan klinkerra ekoiztari utzi nahi diola. Enpresa batzordearen ustez guztiz beharrezkoa trantsizio ekosozialista egitea, baina ezin da langileengan erori eta lanpostuak bermatu behar direla azpimarratu du. Bi sindikatu eskatu deuna da ere hau kendu dezatela mahai gainetik eta kaleratzeik ez dadila egon. Eta hori dela eta bide juridikoa martxan jarri dugu bi sindikatuk eta horrez gain lehengo ostiralen langileen asanblada orokorra izan genuen eta erabaki genuen ekainak 28tik aurrea greba mugagabe baten hastea. Iruñera goaz bueltan, Irune ze berri dugu Nafarroako grafikagintza hitzarmenaren inguruan. LAB sindikatuak prentsaurrekoa eman du gaur goizean Iruñan eta bertan azaldu duenez Nafarroko industria grafikoaren hitzarmena 3 desagerraratzea saiatu zuen patronalak, azkenik 2014an erori zen eta ordutik sektoreko langileen lanbaldintzek nabarmen egin dute okerrera, sindikatuaren esanetan. LABek uste du badela garaia tresna hura berreskuratzeko eta langileen baldintzak duintzeko. Horregatik udaren bueltan sektoreko intersindikala deituko du eta ez dute mobilizatzeko aukera deusestatzen. Duela 10 urte eroritako Nafarroako industria grafikoaren hitzarmen kolektiboa berreskuratzearen alde egin du LABek. LAB sindikatuak emandako prentsaurrekoan Nafarroako industria grafikoaren hitzarmenaren ibilbidea azaldu du. LABek dioenez, patronala 3 aldiz saiatu zen hitzarmena desagertzen, baina langileen borrokak hitzarmenak bitan aurrera egitea eragin zuen. Garai horretan Xabier Lareki sektoreko langilea zen eta greba egun horiek gogora ekarri ditu. Zireon 77an hasi ginen, patronala biltzeko lehen egin behar genuen 20 egun greba. Patronala logikoki ez zegoen organizatuta, orduan sartu zuten Adegran erakundea. Horrekin hasi ginen negoziatzera eta lehendabiziko konbenio lortu genuen. Horritzen naiz, 18% igoera lortu genuen. Gero beti izan dugu arazoa mantentzeko konbenio, porque beti egon dira, negoziatzeko gutxiekin, ez? Hirugarrenean, 2014 urtean, hitzarmenarekin amaitzea lortu zuen patronalak, PPren eta UPNren lan erreforma baliatuz. Ordutik, sektoreko langileen lanbaldintzek nabarmen egin dute okerrera. LABek uste du badela garaia tresna hura berreskuratzeko eta langileen baldintzak duintzeko. Horregatik, udaren bueltan sektoreko intersindikala deituko du. 10 urte igaro dire erortzenetikan hitzarmena eta denborak bakarrikan arrazoia eman digu, ezinbertzeko tresna zela aipatutako sektoreko langileen baldintza duintzeko bide horretan. Horregatikan, 10. urte horren honetan,
non eta hemen badauden ordezkari historikoiek egin zituzten borroken lekukoa hartuz, sektorera gehitu diren belaunaldi berriak hartzen dute eta lab bezala aldarrikatzen dugu prest gaudela bertze borroka bat abiatzeko hitzarmen hau, lapurtu ziguten hitzarmen hau berreskuratzeko. Satxe Euskadiko Horizainen sindikatuak Bizkaiko Maginak grebara deitu ditu uztailaren baterako hurrengo astelehenerako. Honaxe arrazoiak jasaten duten langile falta larria salatzea, batez ere oporraldietan jasaten dutena, adieraztea kezkatuta daudela euren lanbidearen etorkizunarekin eta ondorioz baita emakumeen eta haien familien osasun arretarekin ere. Satxezk azaldu du Osakidetzarekin negoziatu duela udako zerbitzuen murrizketa eta lan kargaren handitzea arintzeko, baina hori ikusita ezer ez egitea egotzi diote Osakidetzari. Jon Hernández, ze berri dugu kiroletan? Kaixo, zer moduz kirolari dagokionez txirrindularitzarekin hasi behar dugu. Alex Aramburu da 2024ko errepideko Espainiako txapelduna San Lorenzo del Escorialen hasi eta amaitutako 200 kilometroko bilbidean nagusituta. Gainera, Movistar taldeak Oier Lazkano euskadunaren bigarren postuarekin biribildu zuen jardunaldia. Aramburu bakarrik heldu zen helmugara, ihes eginda 4 ordu, 39 minutu eta 59 segundu behar izan zituen ibilbidea osatzeko. Bigarrena izan zen Lazkano, iazko txapelduna, 52 segundora, eta hirugarren postua Jesus Herradarentzat izan zen, 58 segundora. Mikel Landak bosgarren amaitu zuen garaiarekiko minutu bat eta segundo batera, eta Ander Okamika Burgos BH 8garrena izan zen minutu eta 8 segundora. Bestalde, Ander Ganzaba Laboral Kutxa Euskadi Fundazioko txirrindularia izan da elite mailako errepideko 2024ko Espainiako txapelduna. Eta ez dira berri onak bakarrik Espainiako txapelketan gizonentzat. Emakumeen artean, Usoa Ostalaza izan da ere txapelduna pasaden larun batean. Zarauztarra nagusitu izan zen San Lorenzo del Escorialen, kasu honetan 115 kilometroko ibilbidea. Azken kilometroetan Mabi Garziak jo zuen erasoa, eta Mallorcako ibili da lasterketa buruan. Atzetik abiatu ziren Usoa Ostalaza eta Jurani Blanco Laboral Kutxa Euskadiko Fundazioa taldeko txirrindulariak. Amaierako 500 metro falta zirenean egin zuen bat Ostalaza Garziarekin, eta almugarako 300 metro falta zirenean erritmoa bizitu zuen Ostolazak. Mabi Garziak ezin izan zion jarraitu eta Zarauztarrak bere ganatu zuen garaipena. Jurani Blanco Ostolazaren taldekidea izan zen bigarrena, 5 segundora, eta Mabi Garziak 3garrena, 9 segundora. Ane Santesteban, Laboral Kutxako Euskadi Fundazioa txirrindularia, 6garrena izan zen 33 segundora. Ta gainera, kasu honetan ere lan bikaina biribildu du Eneritz Badillok 23 urtez azpiko errepideko proba irabazita. Badillok elite mailakoekin batera korritu zuen, 8garrena izan zen orotara eta bere mailako txapelduna izan zen. Paula Blasi 2garrena 14 segundora eta Marina Garau 3garrena Badillorekiko minutu bat eta 31 segundora. Beste alde batetik arraunari buruz, Pasai Donibanen jokatu ziren KAE bat ligako lehen jardunaldiko eta ETE ligako bigarren jardunaldiko estropadak. Biak erlojupeko modalitatean egin ziren. 2024ko KAE bat ligako estrainako jardunaldian San Juan izan zen irabazlea. Ondorioz, Pasaiako Ikurrina irabazi zuen. Zumaiak amaitu zuen bigarrena, 34 segundora, eta Lapurdik 3garrena, 52. KAE bateko ligako sailkapen nagusiko liderra da San Juan, 12 punturekin. Zumaia dago bigarren postuan, 11 puntu, eta Lapurdi 3garrenean 10 punturekin. ETE ligako bigarren jardunaldiko estropadak Zumaiak irabazi zuen, beraz, Pasaiako Ikurrina bere ganatu zuen. Astillero izan zen bigarrena, 89 egunera, eta Kaiku 3garrena 8 segundora. Hala bada, ETE ligako sailkapen nagusiaren buruan da Zumaia 16 punturekin. Bigarren postuan dago Astillero, 14,
eta Kai Kuda hirugarrena 12 punturekin. Azkenik, zesta puntan Barandika López eta Ladutxe Baske bikoteek Markina Semeingo Gran Slameko finalerdietarako txartelak lortu zituzten. Beste behin, pilotalekua jendez gainezka egonda. Ladutxek eta Baske mendean hartu zuten Barandika López bikotea 3 setetan, 10, 15, 12 eta 5 eta 2 emaitzarekin. Baina Barandikak eta Lópezek nahikoa zuten joko bat irabaztea finalerdietara sailkatzeko. Hori bai, Ladutxe Basken bikoteak lortutako garaipenarekin amutxoko sailkapena zaildu diete Erkiagari eta Zabalari. Finalerdietarako txartela lortzeko bizkaiterrak 2 eta 0 irabazi behar dute hurrengo jardunaldian, eta lapurtarrek nahikoa dute joko bat irabaztearekin. Mila esker Jon, aurrera goaz kultur gaiekin, aurtengo aste nagusiko kartel lehiaketaren irabazlea Mario Larriñaga Morales izan da, Azul Agosto kartelarekin eta botoen 64%. Horren berri eman dute epaimahai espezializatuek eta Itziar Urtasunek Jaietako zinegotziak. Ezeidoaz batera, batak edo bestea, zoratu eginda. Gozatar lokua, ezeidoaz batera, bata edo bestea, zoratu eginda. Ara nor datorren, ara, gure mari jaia. Ene, oia jene bada, aste hau pasata berriro jango da. Mari jaia bera, gure mari jaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Mari jaia bera, gure mari jaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Ara, nor datorren, Larun batean ospatu zen Itsasoko Urteaga Urkulegi etxaldean, aurtengo Basarreko uzta, bertan izan zen Hamaika Telebista, adi. Lurretik lurrarekin eta lurrarentzat aurtengo Baserriko uzta Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldean ospatu dute. Laborantza ekologikoa ezagutu eta musikaz gozatzeko ekimena da. Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du beste behin agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatu da jaialdia, Aizkorri Txindoki eta Goierriko herri muinozen belazen panoramika agiri baita Urteaga Urkulegi etxaldetik. Baratze ikusi musika entzun natura usaindu esperientzia ukitu eta bertako jakia dastatzeko eguna izan dute. Etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko bisita gidatu batekin ekin zioten egitarauari. Ondoren kontzertu berezia eskaini zuten Jon Maia, Gorka Hermosa eta Peio Ramirezek. Lastozko tranpaldoaren gainetik kantu bat gara aletuz aritu ziren. Berezia izan zen ohiko ikuskizunetik aparte 3ko formatu akustikoan jo zutelako. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egin zuten. Jatetxe ederra muntatu zuten Urteaga Urkulegiko bordan, eta bertaratutakoen arabera menua zoragarria. Baina ospakizuna ez zen horra amaitu. Kulturarteko tasuna migratzaientzako babesa eta kolektibo horien elikadura eskubidea lantzen dituen Agaras Amazi elkarteak ere parte hartu zuen musika emanaldi batekin. Bazkalostea girotu zuten kulturartekotasuna ospotuz, lurretik lurrarekin eta lurrarentzat. EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaio zen Baserriko uzta 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorik eta Sendarineko Aizpak igo dira landa eremuko oholtza berezia honetara. Badator aurtengo EHZ festivala, jaialdia hitz egiteko gurean dugu Leire Fagoaga EHZ-ako antolatzailea. Kaixo Leire? Kaixo egunon. Aberan,
Egunon, aberatze, arratsaldeon, aberatze herrian egingo duzue aurten jaialdia, nola ez, kartelera ederrarekin, musikak garrantzi handia du jaialdian, baina musika baino gehiago ere bada EHZ, ezta? Bai, hori da, entzatzen gira albezain zabala izaten gure eskaintzan, beraz, bai musika, antzerkia, aurren txokoa ere bai, ez da bai dagune bat izanen da bertan, eta gero janaria eta elikagaiari guziari kasu emaiten diogu, entzatzen gira ere bertako enpresa eta baita bertako eragileekin lan egitea urtean zehar eta 3 egunetan. Elkarlanean antolatu duzue jaialdi hau beraz, baina EHZ zer da zehazki, konta iguzu? EHZ elkarte bat da, 30 urte dituenak hasik, ibizi izan ditu gora beherak elkarte guztiak bezala, baina hor da, beti bizi irauten duena, eta guk beraz antolatzen dugu ekitaldi handi hori Ipar Eusko Legian, beraz, Arberatze da Mikuseko eskualdean, bere Nafarroan, eta beraz, hor bertan, ostiraletik igandera izanen da festibala. 1900 eta 96. urtean jaio zen festibala, zuk esan bezala, ia 30 urte ditu, zein helbururekin jaio zen? Mugimendua alere Eusko Altzalearekin eta Irulegiko Ijatiarekin ere hasi zen festibala, eta beraz bertan beharrezkoa zela Ipar Eusko Legian euskal kulturaren inguruan eta euskararen inguruan ekitaldi bat eta leku berezi bat ere ustea kulturari eta euskarari. 28. jaialdia duzue aurtengoa, nolakoa izan da EHZ eta festival antolatzea, konta eguzu? Aurten berezia lekuz aldatzen baitugu, eta orduan neguntan deia joan den udatik hasi gira egi desberdinak sekatzen, egi leku behi bat, eta beraz behar baita pentzea atxeman, egiko etxeak ere udaletxeak baimena eman behar du, beraz pixkat denetarik, baina gero ala ere tresna hori martxaraztea orain badugu saia eta betikoa neguan zehar hasten gira lanean, eta gero udabehian atope eta hor ja puntan gira. Muntaketa lanetan hasi zarete jada, ezta? Bai, muntaketa hasi da duela aste bat orain, joan den asteazkenean, eta orain ari da zinez gunea ari da forma hartzen, eta gerozta urbilago da, beraz presatuak bai. Egitarauari dagokionez, belaunaldi eta gustu guztiei zuzendutako eskaintza proposatzen duzu aurten ere, Broken Brothers txarangarekin hasiko zarete, eta igandean kontzertuekin amaituko duzu, ezta? Hori da, beti berdin 2 gune musikagune ditugu, beraz plazako gunean zinez izanen da egiko giroa, antzerki, ikusgarri, txaranga, musika talde, estilo desberdinak zinez, eta gero atxaldeko 4 goiti hasten da pentseko giroa, eta hor pentsean badira 2 eszenagune, bat eszenatoki handiarekin eta eszenagune txikia, eta beti izango dira kontzertu batetik bestera hariko gira beti, eta entzatzen gira albezain musika estilo desberdin proposatzen, bai Euskal Herrikoak, bai nazioarteko musika talde desberdinak, eta gustu guztiai erantzuteko moduan. Kontzertuak aipatu ditugula, Euskal Herri osoko musikariak izango dira taula gainean, gehien bat, irudietan ere ikusi dugu, Gozategi, Sutagar, denetarik duzu beraz. Bai, hori da, talde famatuak,
Sutagar Gozategi, Xune Untzaren kantariaren proiektu behia ere bai, Gorka Orbizuren proiektua ere hor izango da, hainbat talde, baita ere talde tikiagoak nun beren kontzertua ematen ahalko duten ere deskubriarazteko ere manera polita da. Eta hori guztia ikusten alduzue gure webgunean edo sare sozialetan ere bai, Instagramen edo Facebooken. Kontzertu ez gain, zer topa ezakegu aurtengo egitarauan? Lehen ere aipatu dituzu zertzela batzutan, tailerrak eta bertso saioak egongo dira, ezta? Bai, bertso saioak plazan izango dira, ondotik rap saioak ere bai, karrika modukoak, eta gero eskolan izango dira eztabaidak edo mintzaldiak, hor ere beti berdin gizartean gertatzen diren gauze inguruan, gertatzen diren inguruen gaian itzulik ditugu aurtengoak, gizartean gertatzen diren gerlak, laborantzari buruzko edo nekazaritza buruzko azken hilabetetan gertatu diren ere kezkak ere bai, eta hainbat gai biziki interesgarri, beraz ez du da, zinez bikaina izanen da. Bikaina izango da, zalantzarik gabe, auzolanean antolatzen duzue jaia, orduan laguntzaile izateko aukera ere izango da, ezta? Bai, hori da, ja kasik bukatuak dira izen emateak, gelditzen dira txanda batzuk iganderako, oraindik hutsune batzuk ditugu, baina zinez frogatzen da ere hor laguntzailegoa beti bizirik dela, eta hori biziki estimagarria da, eta formatu hori posible dela erakusten dugu. HZ-aren inguruko informazio gehiago nahi izatekotan, Leire, zuk ere esan duzu, sare sozialetan eta webgunean ere badagoela informazio hori, jaialdiaren irudiak ikusteko irrikitan izango gara, agurtuko zaitugu Leire, mila esker gurean izatearren. Mila esker zai eta ikusarte. Gaizaldatuz, astelehen honetatik aurrera, Arturo Acebal Idigoraz Euskadi Argentina izeneko aldi baterako erakusketa ikusi ahal izango da Euskal Herria Museoan. Atzo egin zuten erakusketaren aurkezpena. Ikusi. Museo honek gure herriaren aberastasun kultural eta historikoa edaraztea eta babestea dau helburu eta euskal diasporak funtsezko eginkizuna dauko egiteko horretan. Arturo Acebal Idigoraz euskal sortzaile erbesteratuen komunidade hartako kide izan zan. Euskal Herriaren nortasuna eta espiritua erbestean bizirik mantendu ebazan komunidadea distantzia geografikoak gora bera. San Telmo Museora goaz, ezagutu dezagun bertan dagoen erakusketa. Berrogeita hamar eta hirurogeita hamargarren hamarkadetako txillidaren eta garai bereko beste zenbait artisten aurrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du San Telmo Museoak, elkarrizketa bat txillida eta arteak. Aurten da egungarren urteurrena ez, txillida jaio zala. San Telmoke nahizun zerbaitein txillidakin ez, txillidan lanai buruz. Eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat txillida ote izana. Eta orduan ez gendu nahi, hori txillida bea izetie protagonista osoa bezala ez. Eta orduan buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria. Eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi txillida bat, baina txillida horrekin batea beste inguru guztia ez, pixkat formalki eta konzeptualki gertatzen izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behastean hilanien, eta baita internazionalkire ez.
eta hori, beste disiplinatan bai, ez? Hori diseinuan, edo musikerioa da referentziak, argazkigintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita lanien, batzuk berakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berdina dauzkebenak, baina elkar ezagutu gabe. Orduan, izan da pixkat, bai dela txili da puntu, baina da mantxa hundi bezala, maila internazional batin, 1950, beha bilakatzen nien eskultore eta 70 arte, gertatzen nahi dan, ez, arte edanetan. Zazpi espazioetan dago banatuta erakusketan, hasieran igual baliteke azaltzea Bigarren Gerra mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez burniaren erabilpena daula. Eta gero, naiz zazpi ambito izen, bata besteakin badauka lotura, ez, dago beste ambito badala, igual ekialdeo, teori oriental danati dauketen lotura hori, artea pixkat aztenin eskultura pixka mugituagoa izaten, garai hortan bertan ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez da ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, esan dugun, ambito baten, baina laikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia olotura konzeptual da formal bat. Museoko lan bezala esango duke, 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baina esan daion obra artistikunak, ez? Zegero badauko baita argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau. Horre pixket kontestualizatze baita txilidan lana. Eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikula batzuk oso ezagune dira. Orduan, gutxi gora bera, kontaktu neonga 60 mailegu o 60 instituzio kinoetarako. Ikusgai dauden obra diela 80 inguru, eskulturak eta pinturak eta esan ezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 30 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero mantxaika hundine da txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 amasegina obra horrak, beste 2 liburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta erosi ditu hainbat obra existiagana, Lola Brosar, Arias, egin deu. Gero badaude Magba, Reina Sofia, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaik tapies bat, daukazu Dugufet bat, materia dela eta pixkat geroxeago kristonin zintz eragina daukena Boiz bat, ez dakit oso batematutziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaera daño, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell bea, Gego, ointxe Gego, nik oindala gutxi deskubriuten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilen bizi izan zena, eta guen jenen neuntxe ukidu retrospektiba bat, arte zinatiko ginaz izana, Barbara Herzog bat, batziz bat eskultura aldeti, dauden potolena bai. Erakusketekin jarraiki Tabakaleran ikusgai dago topalekuak Eduardo Txillidaren lanaren irakurketa egin asmo duen erakusketa ikusi. Txillidaren idatziak inspirazio iturri hartuta gaur egungo artiste begirada organikoago bat eman diote arte garaikideari, proposamen artistiko horiekin Tabakalerak topalekuak erakusketa aurkeztu du.
Tabakaleraren ekarpena da txillidaren mendeurrenaren ospakizun hauetarako. Ideia badago horren atzetik, klasikoak dira belaunaldi bakoitzak bereak egiten dituelako, interpretazio berriak aurkitzen dituztelako eta horrela mantentzen dira klasikoak beti garaikideak, ez? Gu sorkuntza zentro garaikide bat gara eta pentsatu genuen, ekarpen ederra egin genezakela txillidaren mendeurren urte honetan, alegia artista garaikideen begiradatik Eduardo Txillidaren elementu berriak deskubritzketzen. Eduardo Txillidaren eskulturak eta marrazkiak daude, baina batez ere artista garaikide garatutako obrak. Soledad Gutierrez izan da erakusketa honen komisarioa eta berak hainbat artista gonbidatu ditu, bai bertakoak eta bai nazioartekoak, Eduardo Txillidaren idatziak irakurtzeko, Txillida leku ezagutzeko, Txillidaren obra ezagutzeko eta hortik abiatuta proposamen berriak egitera. Beraz, Txillidaren obran eta beste artisten obrak ikusiko ditugu, eta hemen ikusiko dugu Eduardo Txillida bat bakezka garaikideekin beste lotura bat egiten duena. Ez dugu Eduardo Txillida monumentala ikusiko edo beltza eta txurizko lenguai grafiko hori erabiltzen duena, baizik eta elementuekin, naturarekin, ingurugiroarekin beste lotura bat daukan artista bat, eta batez ere gizakien eta naturarekin oreka organikoago bat bilatzen duena. Eta horrekin beste irakurketa bat ematen diogu kezka garaikideekin edo artista garaikideen kezkekin lotura interesgarriago bat daukatena. Bukaerara heldu gara, informazio gehiagorako badakizu sartu 11.eus atarian. Iñaki Palaziosek Kalakanekin elkarlanean kaleratu berri duen Argitzaiola abestiarekin agurtuko gara. Bihar arte eta ongi izan. Datorren geltokira txirrindula zurbilduko gara. Bereziki, zuntza naturalez egindako kuadroa duen bizikletan eta horretarako Axalko ezagutuko dugu. Axalko zurgindegi bat baino gehiago den proiektua ezagutuko dugu.